Isa egunero erabiltzen dugu dirua, batzuk txamponak eta beste batzu berriz txartela, baina mundu guztia bankura joan berri izaten da noizean behin. Debagoienean, bi herrik eukinda ez arazoak eta ikamikak banketxeekin Elgeta eta Antzuolak, eta zelan eragindotza honek bertako herritarrei. 2008an bertan Elgetan, Kutxabankek bere bulegoak ixteko erabaki hartu zuen, eta bertako kutxazain automatikoa bakarri geratzen da orain. Herritarrek honen aurka protesta egin zuten. Ikuste ezagun zer dioten orain, hainbeste urteen ostean ea zelan hartu duten herritarrek. Elgetara etorri gara gaur, eta bertan Jose Antonio Ojangurenekin elkartu gara, Salvadorpe elkarteko buru da bera, eta haiek izan ziren, kutxak 2008an itxi zaunien, zue jarraitu zentuen protestak zelan, hartu zauen herriak notizia hori. Oso gaizki, oso gaizki. Gaizki, zer gelditzu ginean, umezuz bezala. Utzune badago, kutxak lagadabena, urte askoan egon dan zerbitzu bat, honek egun batetik bestera esan da egez. Hau zerbitzu kendu bio, izakabo. Onarte zan. Punto. Claro, pena bada. Erretxik izan dako pena bada. Oso pena garzu. Beti hoitzuta, etxetik gure diruan zaozen tokira joaten oinez eta edozein ordutan, da gero behatu ginean, ze gabe, egun batetik bestera itxi zeben hori eta kabo. Hor gelditzu zan, erak guk Salvadorpetik ingendun idatzi bat ingendun, kutxara bertara, esanaz, ez gauzela doz eran jarreriakin, baina erak ezaben emun erantzunik. Eta hori ikusita gero ingendun elkarteratze bat, ingenuen. Eta bertaratu zen jentia? Bai, hirurogei bat lagun kontu ginen, baina dana alperrek izan zen. Erantzunik ez? Erantzunik gaberek, gaur egonean bulegoak itxita dauz, bakarrik moten dauz zerbitzua dirua ateratzeko, eta dirua ateratzeko zerbitzua moten dabena ez da kutxa, beste entidade bada, berak kutxa ez da beste entidade bada hori zerbitzu moten dabena. Eta orduan oin gestinoak itxeko erreferentzia bulegoa Bergarara eraman dabe, bertara joeten zaie. Gure zona moruan Bergara joan biharra dakau. Baina horrek ez daude esan gura beste toki bat erabe junik, ezin jozunik. Batzuk Bergara motibo asko haitxik, motibo bat matea haitxik, junda elortxora, elortxe seguru. Ero aldatu indago, ez du manketxia. Jandia badago manketxia aldatu da bena, bai. Ze honekin minean duxe mondau kutxak. Erretxeki batien oso ondixo mondau. Oso. Eta kutxak berak esan zeuen momentuen digitalizazioarako mobitzeko aukeria sala hori bebai, zelan hartu duzu hori, zelan lortu duzu digitalizatzia, zaila da jente nagusiantzat? Jente nagusian da oso zaila da. Oso zaila da. Esan guzut. Antolatzen dutxu kasetagunean biteztez kursillo batzuk gaur egunean pixkat eguneratzeko jente negozia, informatika mailan. Baina ez dugu lortzen. Ez dugu lortzen, jentia ez da apuntatzen. Apuntatzen ga hiru, edo lau, edo ez daka olako tira hundirik. Orduan, klaro, ez pasa pixkat horren munduan sartzen, olako tokitara, ez da ezin zaila. Zuk pixkat minimoa ez badakazu, gero ordenagailutik ezin jozu transferentzia bat, edo olako laren bat ezin jozu. Uste duzu orduen honek eragin dauela herritarretako batzuk edo asko, batez be jente nausisa, menpekotasun hori ukitia familiarrenak, txemalabak, onduen bizida norbait? Dudiri gabe. Ze persona nausisiak, joan bia da bere familitxako batekin, edo bere lagunen batekin, edo otubuzen, edo mila gauza. Pentsa, gaur dagoen giruakin, persona nausi bat, autobusien, ateatzen du dirua, harrapotxo duz. Ze goeratan geratzen da, gaur dagoen giruakin, batzu zaina goteia.
familia txapin bat emazaa, gaitzerdi. Babesa da kasu. Persona nauzi bat, autobusian, ikusten dut zuea dirua eta atzen, bueltarako, oso diru gabe, kriston minakin. Horrek gauzu bestia ikusten, baina pasaulik ezin gauza dira. Elgetako egoera jakin da, Antzuolan ere 2008an murrizketak egon ziren Kutxabank banketxearekin eta bertako herritarrek protesta egin zuten. Landatxope elkarteko kideak izan ziren protesta horiek jarraitu zuten batzuetakoak. Eta Pilar Etxanizekin elkartu gara gaur bertan, Antzuolan, ia zer diozkun egoerari buruz. Zelan hartu zauen orduen 2008an murrizketa horrek gertatu zenien herriak? Zer erantzun egon zen? Oso gizki hartu zeban, ze aste osoan zerbitzu presentziala eukitzetik pasatu ginean astian bi egun eta eguneko 2 ordu izatea. Orduan, batez ere, eta gu jubilatu eta pensionatu nuen elkarte bezala, mobilizatu egin ginean, ze eragin handiena edadetuen gana zetorren. Zeren geroz da gehiago internetez egin behar ziren gauzak, orduan jendia ez dago trebatuta horretarako, eta gainetik horrekin batera, kontziente ginen, Kutxabank berak publizitatzen zutelako ze irabaziak zeuzken urtero. Orduan, bagenekien horren barruan bakarrik etekin ekonomikoak ziela arrazoia, eta orduan esaten ginoan, justo, edadetuenak dira, diru gehien hor utzi dutenak bizitzan zehar, fidelenak izan dienak eta oin, nolabait zigortuena diela. Eta orduan, sinadurak bildu ginutzen, udalak emozio bat onartu zeban itxiera edo murrizketa horren kontra, eta egin genitun pare bat bilera edo, hemen Bailarako arduradunekin, ez genuen lortu erabaki atzera botatzea, baina bai lortu ginoan igual Bergarara, segure banku referentzia Bergaran egongo litzake, kasu horretan, eta banku operazio batzuk Antzuolan egin ahal izatea lortu ginoan. Hala ere, problematikak jarraitzen dago, zeren adibidez, kajeroan tarjeta geratzen danean, irentzita, igual 2-3 egunetan pasatu da ez dela berreskuratu. Eta orduen Bergarara joan beharra dago. Eta zer gertatzen da, eta oporretan ez dago zerbitzurik, abuztuan adibidez. Orduan jendea joan behar da, taxia hartuta, jende askok ez du gidatzen, kotxea, eta taxia kostua dauka, autonomia galtzen da, operazio guzti horre Bergaran egin behar izan da, eta ikusten duguna da, edadetuenak okerren geratzen diela, eta geratzen diela ezin erokeron kasa gauzak egin. Eta zenide menpe geratu behar diela, eta ziza edo abar. Orduan, ziero injustua iruditzen jaku, eta oraindik ere gauza horrek konpontzeke dauzkagu. Egia da, azkenengo astetan, asteleheneko zerbitzua gehitu indala hemen. Goizeko 9 laurden gutxitatik, txaldeko ordubiak bitartean. Hori, hobekuntza bezala hartzen du. Oin, beste gauza guztia, adibidez, inzidentzia bat egoten danean, zegoen 900 hasten zen telefono bat, eta horre, sakatu bat, ez dakize, sakatu 2 horietako bat, jendea bezan moldatzen hor. Eta horbe, lortu genuen telefono zenbaki fijo bat. Jende nagusienak, ez dago trebatuta, inseguridadea handia daukate, ez dutenian nolabait presente ikusten, eskuekin egiten, dirua eskutan ikusten, eta inseguridadea handiak eta ezin dute horren behar dien
behar dien trebetasun horrek aurre egin. Bai, konfiantza falta Igual, bat. gazteagoak bai, alaber, mugatuta, ez? Baina, klar, ezin gara konpara, oin, 30 urte daukenekin, jaio dienak ja era digitalian, ez? Eta hor, bai, ikusten dugu beharko litzakela, o herri guztitan, o aiaran edo nolabait antolatuta, zerbitzu presentziala ziurtatuko luken zerbitzu bat.